Peiongeru Lafuente Zabalanaz, eta Artundogako Petankako sekretarioanaz, eta gero partidatxo beti jokatuko gu. Bueno, hau endela 30 urte baino gehiago hasi izan. Herriko jendeak hasi zian klub bat egiteko. Hemen, bueno, denetarik egiten da. Hemen dauz pistak petankakoak, dauz be boluek, leongo edo, ez dakiz ustote, leongo kalba, raiuela edo, holango direz, nahiko jende gutxiek praktiko egiten da bezenak. Boluek Kantabrian gehiago egiten diez, edo Leonen, Castilla Leonen egiten diez gehiago. Petanka bai egiten da, baina ez hainbeste be. Gehien baten be egiten diez, Frantzien. Gure taldea igual da, adin gehiena dakona. Hemen Bizkaialdean igual, adin gehien dekone esto da gure taldea. Nik igual negu gaztean honaz eta nik ingoaz, 50 urte ingoaz, osea que denbora pasetako be. Osea, ez dugu holan kirol moduen gauza egiteko, mugituteko, egoteko, baina gehien baten ondo pasetako. Joaten gara torneutara, baina badakigu joaten garela, baina ez dugula irabaziko. Ze jende oso nivel asko badauz beste talde batzuk, eta gu joaten gara ondo pasetan. Ona egiten badeo, hemen 5etan edo 6etan horbilduten da jendea eta jolastuten dugu. Gehatuten da WhatsApp, indoguz ja WhatsAppez, lortu indote nagusiek WhatsAppagaz ibilteko, eta esaten da bez, biak behatuten gara, bai, badaguz 3 edo 4 badauz, 4 pertsonagaz ja, egiten duzuz esto, 2 pertsonagaz be, egin dezakezu. Eta bat etoten bazakezu bakarri be, ibili altzara zan da entrenetan. Badauz hemen Bizkaian be taldeak, holan jende gazteagoaz, eta baitu, hemen Etxebarri, hemen urbil, daun neskato bat, munduko txapelduna izan dela. Jendeari gustatzen jako. Nik hasi nintzen, ni gaztetan, ni hon dela 5 urte hasi nintzen. Pandemia baino lehenago edolan hasi nintzen jolastuten. Baina ni txikitan gatzen, ondartzan, bakizu kolorezko bolatxuek eta urezko urak degotenak barruen, nik askotan jolastu dute, ez do. Eta jendea etoten danean eta jolastuten danean, apurtxu bet, pizkatxu bet, piko iten da. Piko iten da eta, guzti, bai, itxaron, berriro botako.